Kaixo kazetaguneko adiskideak. Eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetagunearen lantaldearen partenaz. Astero bezala gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuengana zuzenean gure YouTubeko kazetagunetik kanalean. Gogoratu, zuzenean ikus gaitzakezuela, baina gogoratu bebai, orain arte eskinitako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kazetagunea kanalean ikusgai eta entzungai dauzkazuela. Eskerrik asko kazetaguneko langileok sortzen dugun lantalde guztiaren partetik eta minutu entretenigarriak pasa ditzazuela espero dugu. Beraz, ekin diezaiogun bada gaurko gaiari dagokionez. Izan ere, zein da gaurko gaia? Gaurko gaia alde batetik podcast eta beste alde batetik audio liburuei buruz hitz egingo dugu. Beraz, gurean gaur podcastina eta audio liburuak. Modako audio formatuak. Hauesek gure gaurko gai nagusiak. Izan ere gogoratu, gero eta audioliburu eta gero podcast gehiago kontsumitu egiten dugu. Izan ere guzti hori gure gailuetatik zuzenean smartphone, tablet edo ordenagailutik egin dezakegu. Edozein tokitan, edozein ordutan eta edozein egiten ari garela ere, bai podcastak edo audioliburuak kontsumitu ditzakegu. Hala ere, zeri deritxo podcasta? Interneten banatzen diren audio fitxategi eta bideoak, hau da, eskaeraren arabera deskargatu eta entzun ditzakegu. Momentuan zuzenean edota beste edozein unetan. Hau da, zeri deritxo honi, ordua eta lekua zeuk jartzen duzula. Hau da, podcasta kontsumitu zeuk nahi duzunean, deskargatzeko aukera edota lineaz kanpo entzuteko baita ere, edozein gailu portatiletan, azken finean podcasta transmisio digitala deritxo. Eta bestalde batetik, zeri deritxo audioliburua? Hau da, zeuen gailuetan, tablet, smartphoneetan, entzuteko liburu osoen grabazioak. Hau da, zeuek edozein tokitan literaturaz gozatu ahal izateko. Eta audioliburuak non daude audioliburuak sartuta? Normalean, geroago komentatuko ditugun plataforma desberdinetan, Spotify, Storytel, Google Play Books, eta gogoratu audioliburuak bai, doakoak, musutzuk, baina baita ere ordainpekoak. Beraz gogoratu, podcast eta audioliburuak. Podcasta, edukia, hau da, edozein motatako edukia entzuteko aukera izango duzue. Fikzio, elkarrizketa, komedia, hau da, edozein eduki. Egitura, egitura desberdinak izan ditzakete, hau da, 2 minutu, 4 minutu edo ordu bete. Hau da, bakoitzak, podcast bakoitza, denbora desberdina izan dezake. Ahots formatua edo formatua, azken finean, ahotsa. Zeure ahotsa, nire ahotsa, lantalde baten ahotsa, eta azken finean baita ere musika izan dezake. Eta audientzia edo publikoa, imaginatu, podcast ugari daude, gai asko. Imaginatu, podcast bakoitza bere publikoa izango du. Podcastak entzuteko aukera zelan, bi aukera dauzkazu, hau da, streaming bitartez, hau da, sarean, interneten, zuzenean, momentu honetan, hor bestaldean zaudetenak, ni zuzenean, streamen bidez, ari naizenez, zuzenean, ikusi zein entzuten nauzue. Baina baita ere,
badeko zue aukera zeuek podcasta, zeuen mugikorretan, tabletean deskargatzeko aukera eta zeuek nahi duzunean entzuteko hain zuzen ere. Beraz, gogoratu, podcasta bai streaming, bai zein deskarga bidez. Beraz, podcastaren ezaugarri gehiago, hau da, erabilgarritasuna. Normalean zeuek irratia entzuten duzuenean, iratxar saioa, irrati programa zuzenean entzuten duzue. Podcasta zeuek nahi duzuenean. Hau da, imaginatu podcasta astelen batean eman dutela. Zeuek podcasta hurrengo astean, hilabetean edo zeuek nahi duzunean entzuteko aukera izango duzue. Sortzeko errezak izaten dira. Hau da, nik gero urrats batzuk emango dizkizuet, izan ere zeuek arratsaldean bertan zeuen podcasta sortzeko aukera izan dezakezue. Eta gogoratu, deskarga edo offline, bai streaming bidez edo deskarga bidez. Bi aukerak zuzenean dauzkazue. Imaginatu ni orain zuzenean ikusten ari nauzuela, baina ni ere beste egun baten, hau da, offline, ikusi nazakezue. Izan ere, podcast hauek, hau da, streaming bidez bai, zuzenean ematen ditugu, baina gero grabatu egiten dira beste egun baten ikusi ahal izateko. Horretaz gain, hau da, eskaeraren araberakoa. Entzuleak, hau da, zeuk nahi duzunean podcasta entzuteko aukera. Eduki digital tematikoak. Gaiak, gero komentatuko dizkizuet gaiak, baina gaiak gai asko topatu ditzakezuez. Audio, fitxategi digitalak izaten dira normalean, eta formatua MP3 edo eta WAV formatuetan izaten dira. Podcastak entzuteko plataforma ugari egoten dira. Hala era, normalean, bai, zeuen mugikorrak edo tabletak erabiliko dituzue, eta hala ere nik gero plataforma batzuen adibideak emango dizkizuet. Adibide batzuk, Spotify Podcast, iVoox edo Google Podcast. Normalean podcastak plataforma hauetan sartuta egoten dira eskuragarriak izan daitezen. Iraupena, malgutasuna, hau da, atalak, programak, imaginatu telebistan programa bat ikusten duzuela zuzenean, betiko telebistan 30 minutuko programa, normalean podcastak, orduak minutuak edo dana dalako iraupena. Eta normalean egitura, sarrera, edukia eta amaiera eta ondorioak, telebistan beti ere ikusten dugu programa baten antzera, baina betiko telebistan ikusi beharrean, interneten bidez sarean ikusten dugu. Azken finean podcastak betiko telebistan eman diren programen olako etorkizuna edo hurrengo nivela izaten dira. Ekoizpen kostu baxua, hau da, normalean zuk zeuk, gaur bertan podcast bat sortu dezakezu, eta komunikazio ahalmen handia. Azken finean podcastak jende askok ikus ditzake, eta azken finean jendeak podcast bat sortu egiten du zertarako bai, mezu bat igortzeko, bere mezua emoteko, baina horrez gain, marka pertsonal bat sortzeko. Eta horrek azken finean, interneten eta sarean, marka pertsonal dalakoak botere eta indar asko dauka. Podcast motak. Hezkuntza eta edukazioa, hau da, podcast prestakuntza mailan eta baita ere didaktikoak, teknologiari buruz diharduten podcastak, entretenimendua, elkarrizketak, mahai inguruak, edota eguneroko podcastak. Narrazioak edo ipuin kontaketak edo storytelling dalakoak,
fikzioa, kazetaritza, ikerketa, dokumental, irratsaio atzeratuak, iritzi iruzkinak eta baita ere live podcast edo zuzeneko podcastak. Beraz, zeuen zaletasunen arabera podcast asko topatu ditzakezue. Azken finean, telebistako programen antzera, animali, dokumental, iritzi ingurua, podcastak berdin. Eta horrez gain, imaginatu orain adibide moduan, zeuek arratsalde honetan podcast bat sortu nahi duzuela. Hau da, sarean programa bat, interneten programa bat. Lehenengo pausua zein izango litzateke, zein da zeuen publikoa, edo hobe esan da, zeuen podcastaren gaia. Imaginatu, nire herria, teknologia, mugikorra, elkarrizketa, politika, edo dana dalako. Hurrengo urratsa, hau da, edukien egituraketa, planifikazioa eta formatu, hau da, edukiak egituratu, informazioa aztertu prestatu, elkarrizketa edo narrazioa. Hau da, zeuen podcastaren gidoi moduko bat egitea. Ondoren, gogoratu, hardwarea behar duzuela eta baita ere software dalako. Hau da, alde batetik ordenagailua, mugikorra, interneterako konexioa, zeuen podcasta grabatzeko ekipoa, mikrofonoa, eta horrez gain, behin podcasta grabatu eta gero gogoratu, podcasta zuzenekoa bada, zuzenekoak badakizue, zuzenean egiten dena hor grabatuta geldiru egiten da, baina imaginatu podcasta zeuek etxean grabatu egiten duzuela. Orduan gero, software edo programa batzuk behar dituzue, podcasta hori ekoizteko edota editatzeko. Beraz, hardware eta software dalakoa. Horrez gain, edizio edo ekoizpena, orain azaldu dizuedan moduan, atala grabatu ondoren, zeue grabatutakoa ekoizteko, azken finean hori, hau moztu, hau amen, hau kendu, hau jarri, hau da. Askotan gogoratu zeuek sarean ikusten dituzuen podcasta ez direla zuzenekoak. Norbaitek grabatu, gero ekoitzi edo editatu egin dituela eta hori egin eta gero sarean sartu dituela. Eta horrez gain, betiko azala, diseinu, deskriapena, gogoratu portada edo diseinu erakargarria zeuen publikoa antzemateko. Horrez gain, imaginatu podcasta sortu dizuela, hau da, banaketa, hau da. Nik podcasta badekot, baina nik nire podcasta zeuk ikus dezazun nahi dut. Horretarako olako streaming plataforma batzuk behar dituzue. Imaginatu Spotify edo Google Podcast. Bertan, plataforma horietan zeuen podcasta banatu dezakezue. Partekatu edo konpartitu. Eta horrez gain, gogoratu sare sozialetan ere, Facebook, X edo Instagram ere, zeuen podcasta banatu edo partekatu dezakezuela. Eta gogoratu, behin mundu honetan sartuta gero, hau eguneroko lana dala, hau da, egunero zeuen podcasta ebaluatu behar duzuela eta baita ere hobetu. Horretarako zeuen podcasta sartu eta zenbatek ikusi duten nire podcasta. 8, 10, 300 edo 1000 milioi pertsonak. Beraz gogoratu, behin mundu honetan sartuta gero, eguneroko lana dala. Hosting edo banaketa plataformak. Lehen aipatu dizuedan moduan, podcasta sortu duzue, grabatu duzue, gordeta daukazue, baina gogoratu, sarean banatzeko Facebook badeko zue, baina hosting edo banaketa plataforma deritzonak dauz. Spotify for podcasters, Buzzsprout, Podbean edo
iVoox. Hoietan, zeuen podcasta alojatu deitzen dana, banatu deitzen dana sartu, eta orduan gauza da jendeak plataforma hauek direzela medio, zeuen podcasta ikus, entzun dezaketea. Beraz, gogoratu hau mundu bat dala. Zeuen podcasta grabatzeko software edo programak, Audacity, GarageBand, iOS, iPhonea erabiltzen baduzue, Adobe Audition, Riverside.fm edo Alitu. Hau da, hauek dira zeuen podcasta ekoizteko eta editatzeko adibide batzuk. Beraz, mundu honekin hasten bazarete gogoratu. Hor badeko zuez adibide batzuk. Podcastak atzean itxi eta audioliburuak. Audioliburuak. Gogoratu. Liburu baten grabazioa. Narrazio profesionala edo amaterra izan daiteke. Zertarako, imaginatu kalean zaudetela. Kalean zaudetela. Kaskoak ipini eta liburua entzun eta entzun. Musika eta efektuak izan ditzake. Formatu digitalak izaten dira eta generoak 1000 genero. Fikzio, hezkuntza, eleberri. Zein da honen abantain nagusiak? Imaginatu, gimnasioan zaudetela, liburua entzuteko aukera. Autobusean zaudetela, liburua entzuteko aukera. Irakurri beharrean, entzun. Hori da azken finean abantail nagusia. Edukia, azken finean, eduki desberdinak aurkituko dituzue. Hala ere, denak audio formatuan. Egitura, liburu osoa. Formatua, ahotsa eta ahotsa. Narratzaile baten ahotsa. Gauza da, gaur egun ahotsaz gain, musika zein efektuak ere sartuko dituztela. Eta audientzia edo publikoa, bakoitzak badaki, zein liburu edo zein idazle dekon gustoko. Beraz, honetan ere, milaka aukera dauzkazu. Beraz, gogoratu, idatzizko testu baten grabazioa. Normalean grabazioek profesionalak egiten dituzte, hau da, aktore eta esatariek, multiatasa edo beste jarduera batzuek egiten dituzuen bitartean, liburua edo edukia entzuteko aukera. Eta elementu osagarriak, musika eta soinu efektuak zeuen esperientzia benetazkoa sortzeko. Imaginatu zinemara zoaztela, musika efektuak azken finean esperientzia murgilgarria izan dadin. Irisgarritasuna eta formatu digitala, accesibilidad, normalean aplikazioa instalatuko duzue, zertarako audioliburua zeuen gailatuan erraz eta era intuitiboan deskargatu ahal izateko. Normalean, plataformak edo arpidetza, plataformetan daude sartuta liburu hauek, hala ere nik gero adibide bat jarriko dizkizuet. Generoak eleberri, ipuin, saiakera, itzaldi. Genero asko eta asko. Eta gogoratu formatua, bertsio osoak edota murriztuak. Hori liburuaren arabera beti ere. Eta gogoratu gaur egun pilpilean dabilean adimen artifiziala izan ere, gero eta argitaletxe, gero eta gehiago, hau da, adimen artifizialaren aldekoa apostua egiten ari dira. Izan ere, audioliburua bai, deskargatu bai eta entzun bai, baina ahots sintetikoen bidez. Hau da, adimen artifizialak sortutako adimen edo ahots sintetikoen bidez. Beraz gogoratu askotan igual audioliburua entzun bai, baina horren atzean baliteke ahots sintetiko bat egotea. Beraz gogoratu ere,
bai podcast zein audioliburuen atzean ere gaur egun adimen artifiziala egon daitekela. Edonon egon daiteke. Zein alderdi intelektual lan ditzake audioliburuak? Imaginatu haur eta gazteetan edo zuk zeuk irakurtzea ez duzula gustoko irakurtzea beti egin izan da moduan. Hau da, irakurri eta irakurri, hizkuntza hobetu, ahoskera hobetu, irakurketan inplikatu, ulermen gaitasunaren garapena eta irudimena sustatu. Beraz, imaginatu etxean, irakurtzea gustoko ez duen norbait daukazuela, hauze lehen urratsa izan daiteke irakurketaren munduan murgiltzen hasteko. Orain, hurrengo minututan nik adibide batzuk jarriko dizkizuet, bai, podcast zein audioliburuen adibideak. Imaginatu podcastak, streaming programak, batzuk baliteke ezagunak izatea, Nadie sabe nada, La ruina edota Días extraños. Hauek erdara hutsean dira, hala ere nik ere gero euskeraz ere baten bat komentatuko dizuet. Hor adibidez, imaginatu, Nadie sabe nada dalako podcasta. Azken finean, bi pertsona zuzenean irten egiten dira eta bere gauza komentatu egiten dituzte. Horrez gain, La ruina. Azken finean ere, olako mahai inguru elkarrizketa bat izaten da, eta telebistan, betiko telebistan ez duzue ikusiko, baina podcasta podcast bidez ikusiko duzue. Nik adibidez ezin dut betiko telebistan programa bat sortu, baina podcast bat sortu dezaket, eta zuzenean sarean igorri edo emititu. Eta horrez gain, Días extraños ere nahiko izaguna izaten da. Normalean hauek hiru adibide izan dira, baina milaka podcast daude sarean. Adibide gehiago, The Will Project, hau da Jordi Wilden podcasta, Cuarto Milenio misterioaren podcasta, Black Mango podcast, hau da kultura eta gaurkotasuna, Pocaseable, hau da, humorezko podcastak, edo Entiende tu mente dalako, hau da, osasun mentalaren inguruko podcastak. Azken finean, nahi duzuen gaia, hor badeko zue, podcatak eskuragai. Hor adibidez, holako adibide edo pantailazo batzuk jarri dizkizuet, hau da, ikusi topatu eta entzun, eta baita ere ikusi. Horrez gain, teknologia zaleak bazarete, Sataka teknologia aldizkari edo web atariak ere badeko bere podcasta. Azken finean, teknologiari buruzko podcasta. Euskerazko podcastak, imaginatu, podcast.eus, hor badeko zuez, euskera hutsean igortzen diren podcast desberdinak. Horrez gain, Googleek badeko ere bere podcast atala, zeuen programarik gogokoenak ikusi ahal izateko. Podium podcast ere, halako beste plataforma bat ere eskuragai daukazue, hau nahiko intuitiboa izaten da eta erabilt erraza. iVoox, audio, kiosko, podcast, irrati, MP3, danatarik deko iVoox dalakoak. Eta azken finean ere, honen barruan, olako komunitate bat sortu egiten da, zeinetan programa, audio eta podcastak gomentatzeko aukera duzuen. Azken finean, plataforma hauen atzean beti ere olako komunitateak sortu egiten dira. Eta baita ere, guau dalako podcasta, hau ere guau dalako podcasta, honetan euskerako podcastak aurkitzeko aukera izango duzue. Horrez gain,
audioliburuak. Gogoratu normalean, audioliburuak nahi badituzue, plataforma batzuetan sartu behar zaretela. Plataforma, zer diritxo plataformak? Ba, imaginatu. Audible, Storytel eta Spotify. Hortze adibideak. Mugikor hartu, Play Storeen edo App Storeen sartu eta deskargatu ezazue Audible dalakoa. Bertan, audioliburu asko eta asko topatuko dituzue. Bai, ordenagailuan, alare normalean, bai, smartphone eta tabletetan. Audible alde batetik, bestetik Storytel dalakoa, bertan Storytelen barruan audioliburuak eta e-bookak ere topatzeko aukera izango duzue. Horrez gain, Spotify bai, gauza da bai, Spotify bai, musika eskaintzen digula, baina horrez gain, baita ere podcastak eta baita ere audioliburuak eskuragai izango dituzue. Horrez gain, lehen aipatutako iVoox bai, podcastak emango dizkizue, baina baita ere audioliburuak. Hor adibidez, zeuen ordenagailuetan topatuko duzuen interfazaren adibidea jarri dizuet, baina badeko zue bai, zeuen gailuetan eroateko aplikazioa eskuragai. Euskeraz, audioliburuak euskeraz, ba imaginatu, audioliburuak aplikazioa. Mugikorretan edo tabletetan. Doainik izaten da, eta bertan ere euskerazko liburuak dauzkazue. Hala gogoratu, bai, zeuek askotan, liburua bilatzen duzunean, euskeraz tituloa jarriko duzuela, baina gainontzeko plataformaetan eskuragai dauzkazuela. Baina gogoratu, audioliburuak aplikazioa. E-liburutegia, gogoratu, zeuen herrietan ere liburutegiak dauzkazuela, baina interneten bidez alokairuak egiten badituzue, ba gogoratu, e-liburutegiaren barruan, bai, mugikor tablet zein ordenagailuetan, audioliburuak euskeraz ere dauzkazuela, eta horrez gain, e-liburutegiaz gain, Eusko Jaurlaritzaren liburutegi zerbitzua. Bertan, audioliburu asko eta asko izango dituzue, bai euskeraz eta bai gazteleraz. Beraz gogoratu, aukera anitz dauzkazue. Eta gaurko itxaldiagaz, pizkanaka bukatzeko labur bilduz gogoratu, gaurkoan alde batetik programak edo podcastak, bai streamen bidez, zuzenean zeuen pantailetan, edo eta zeuek nahi diozunean, gauez, egunez, mendian, zein parkean, lanean, zein edo zein tokitan. Ikusteko eta entzuteko aukera izango dituzuen podcastak. Eta beste alde batetik audioliburuak, hau da. Betiko liburua irakurri beharrean, liburua zuzenean deskargatzeko aukera edo streamen bidez entzuteko aukera, kaletik liburua entzuten jango zarete. Azken finean, bi aukerak nahiko erraz eta eskuragai dauzkazue. Beraz gogoratu, murgil zaitezte podcast eta audioliburuen munduan. Inoiz ez da berandu. Eskerrik asko gaur gugaz kazetaguneaz egoteagatik eta gogoratu, adi egon zaitezte, izan ere kazetaguneaz, egunez egun, erronka berriekin baidator. Laster arte eta egun ona izan dezazuela.